Eta sagardo usta. Edalontziarekin batera, topa. Herrigintza versus bizipoza. Talde lana eta sagardo eguna. Jarrai genezake ezaugarriak zerrendatzen noski. Baina gatozen arira eta gaurkoan elkartu gaituenaren berri emango dugu. Naturatik gatoz eta lurra maite dugu. Iritsi da apirila. Horrekin batera, herriko ohiturari jarraituz, batu gara gaurkoan natura, lurra, fruitua, uzta, elkarlana, herrigintza, ospakizuna, ardurak, hitzartutakoak eta horiek guztiak aurkeztera. Alegia, 2025 urteko sagardo eguna. Eta aurreko urteetako ohiturari jarraituko diogu gaurkoan horiek omentzeko, goraipatzeko, gorazarre egiteko. Haien lan nekaezin hori nabarmentzeko. Eta ondoren, euren izenean, sagarrondoa landatuko dugu aurkezpen honen amaieran Arramendiko sagardo egunaren sagasti ederrean. Ordea, hori bai dugu izan duena, militantziak gordea. Bat izatea ona da baina, bi izatea hobea. Eta zubiak dituzu zugan, lana eta humorea. Eta jakizu horregatikan, gaurkoan bildu garela, eta gabiltza omendu nahian, oteizak esan bezala. Azaldu zutxa eta ez ereza, diferenteak direla.